Kaixo, eta ongitorriak gurerako lehen saiora. Telebista saio berri hontan, bailarako ekintza alternatiboen inguruan arituko gara, beti ere estilo fresko eta alternatibo batekin. Gaur, Lomboard. Probatu eta gero ja esan nuen, da niretzako kirola da. Hau probatu gara, ordundik ja hiru patinete dauzket, eta ba, egunero joten ez patinetan ibiltzea, bai egualdi hona egin, egualdi txarra, elurretan egoi eta ibili naiz noiz bait. Pertsonari ematen diote beste aukera bat, ba, norbera superatzeko, beste afizio berdina daukaten jendea ezagutzeko, eta oso aukera polita dira baita, ba, jarduera fisikoa egin eta ondo pasatzeko. Azkenean, norberaren superazioa bilatuz eta ez beti kompetitibidadea eta horrelako gauza. Mendugu Ibai, longboardaren maitaile sutsua, ez aiguzu Ibai. Hasi zinenean kirol hau ez zen ohikoena, ezta? Ba, ez, egia esan ni praktikatzen hasi nintzen jada duela 6-7 bat urte, eta egia esan garai hartan ez zen bate longboardi ikusten kaletikan. Orduan skateak eta horrela gehiago ematen ziren, baina longboardak egia esan oraindik ere kaletan ikusteko zegoen afizioa zela esan diteke. Ze goratzen duzu zu egun hartatik? Ze oroitzapen polit daukazu edo? Ba, nik daukaten oroitzapen politena edo da lonboar bat probatu nuen lehen aldia. Zan zen lagunekin gaudun den Donostiako kursal, kursaleko terrazan, gaineko terrazan, eta bi neska ikusi genituen lonboar batekin, eta ni flipauta gatu nintzen. Zera tramankulu hori. Eta azkenean probatu beharra izan nuen, jogo nintzen gainera, eta momentuan bertan, ba, jakin nuen nirezako moduko afizioa zela, eta urrengo soldatarekin berarekin nire lehenengo lonboarra erosi nuen. Bai, bai. Baina ere marginatua izan da, lonboar da, skateboar da, kirol hauek ez dut izan igual futbolak izan duen arrakasta, ez? Hemen Euskal Herrian zergatik hau? Ikusten, hemen Euskal Herrian eta munduan ere orokorrean askoz ere aukera gutxi bago eman zaiela kirol hauek. Izan ere, ba, telebistetatik egunero bombardeatzen gaituzte, bai, futbola, saskibaloia, saskibaloia gutxiago, eskupilota eta beste hainbat kirolekin, ez? Eta lonboarra, eskeita, patinak eta modu honetako beste ekintza edo jarduera fisikoak ba, pixkat aldera duta egon dira beti, ez ditu tokiak hauek esanguratsuki praktikatu alizateko, eta beti azkenean ezagutzen duzu beste puntean, beste pertsona guztan zaiona eta horrekin hasten zera praktikatzen, baina aukerako oso gutxi daudela, esango nuke. Eta zuretzat zer da longa, nola deskribatuko zenuke hitz gutxitan? Zutzitan. Bai. Bizitza estilo bat, azkenean. Afizio asko bezala, ba, benetan sentitzen dituzunean eta ba, bizi estilo batean bilakatzen dira. Nik azkenean ezin dut etxetik atera lonboarra eskoan hartu gabe. Eta azkenean ja, eskoriatzen bertan herrian denak ezagutzen haute, el txabal del patinete. Eskalaguna da, ego. Bai, bai, halako zerroi.
Bai, bai, eta, bueno, skateboarda ere oso antzekoa den modalitatea da. Konta egu zupizkat, igual, ezagutzen ez duten entzat, zer da, zertan da ezberdin? Longboarda eta skateboarda. Bai, ba, honik esaneko nuke, naiz eta biak, taula bat ez biek ez eta lagurpi ez osatuak egon, dela guztiz mundu ezberdin badirela. Izan ere, ba, skatea igual txikitatik gehiago ezagutu izan dugun gauza bada, eta bertanen, ba, badakigu, skatearekin azkenan gehiago trukuak egiteko, saltoak, flipak, bai. Ba, ez dakit, uetan ibili eta beste ekintza baterako aukera ematen digute. Eta lonboarrak aldiz, ba, beste joku edo beste erabilera bat daukatela esan dezakegu. Izan ere, ba, gehien bat, nire kasuan, ba, transporte moduan, nire garraio sistema lonboarra da, baina gero baita badaude, ba, destensoa edo, ba, snowaren antzeko errepidetatik jeitsi, derrapak egiten eta bar, slaloma, dantzak patinetaren gainean, eta orduan alderdi horretatik nahiz eta oso antzekoa diren, esan dezakegu azkenean erabileraren gatikan eta ba, oso tresna desberdina direla. Bueno, ba, eskitaren inguruan gehiago ezagutzeko, oazen ikustera Sebastianen bideoa. Es que es otro mundo, desconectas de todo y eres libre. Te puedes hacer un 3D flip en 20 escaleras, como te puedes dar un 50-50 en una acera y te lo pasas pipa. Es individual, haces tú lo que quieres, puedes andar por toda la ciudad, puedes ir de rampas, calle, puedes darle una acera, puedes darle una barandilla, puedes darle una puerta, puedes darle a todo, todo, paredes, todo. Creo que por eso me encanta, porque podía ser un poco más libre que otros deportes, como el fútbol. Eskerrik asko, Sebas, grabazio egunean emon zenion kainagatik, eta bueno, Ibai, skitarekin bueltatuta, ziritzi haukazu Arrasateko skitparraren inguruan. Esaten da, ordaindu behar dela uste dut, 3 € dira orain.
Baina esan, lotxagarria iruditzen zait horrelako afizio bat praktikatu alizateko, ordaindu beharra izatea, ja da, nahikoa toki gutxi daude praktikatu alizateko, gainera sortzen diren toki berriak ere pagatzeko edo sarrera ordaindu beharra izateko. Bo, esaten du udaletxeak inbertsio bat egin zuela eta orain bueno, inbertsio hori bueltan jaso behar duela, ez? Inbertsio nik uste dut azkenen umei usten bai duzu toki bat liureki jolastu alizateko eta hor inbertituko dutela kriston pila beraien etorkizuneko bai afizioetan, gustuetan eta bar. Baina azkenean jartzen baldin baduzu beste bai porikiroldeiko ekintza bat moduan ordaindu beharrarekin ba, argi dago jende asko mugatuko duela baita ba, azkenen aukera gutxeago denok ez dago aukera egunero 3 euro ordaindu eta patinetan ibili alizateko, ez? Jo, batez ere bai ardura mota hau daukaten gauza on bada, azkenan ja behin taula daukezula edo nora juntza dezakela eta edo non praktikatzeko aukera eduki beharko litzatekeela. Bo, orain badakigu Red Bull moduko enpresek Lombardan asko inbertitzen dutela, ez? Ez bakarrik Lombardan surfean ere zer iritzi daukazu horren inguruan ibai? Bai, esan iritzi kontrajarria ditu gala esan dezaket. Izan ere alde batetik asko gustatzen zait ba, kirol mota horiek ikusteko aukera izatea, izan ere ba, horrelako enpresak edo Red Bullek hain zuzen egiten duena azkenen ba, kirol alternatibo puntua duten, kutsua duten kirol horiek ba, pixka protagonismoa ematen saiatzen da, ez alde horretatik gustatzen zait. Baina gero beste alderdi batetik esan dezakegu baita ba, ekintza hauen esentzia galtzera eraman dezakela, izan ere ja hor sartzen dira esponsora, bai, ordainketak eta jendea baita ba, azkenean beti bezala jun daiteke gehiago diruaren atzetik, afizioaren beraren atzetik, baino ez? Eta hori da azkenean... Zer da zuretzat bultzatu beharko litzatekena? Ba, nahi, esperimentazio liburea, nahi jute naiz beti lonborra hartu, umeen artean galdu, umei probatzeko aukera izan eta eman, eta azkenean bai, afizio osasuntsuak sustatu, ez? Modu batean. Lonbordarekin bueltan, Ibai, nola ikusten duzu zuk hemengo bilakaera, Debagarraian izan duen bilakaera? Bueno, egia esan, bilakaera dagokionez Debagarraian horren beste ikusteko aukera ez dut izan, izan ere, mani hiru urte dara matzat hemen, eta egia da, hasi nintzenetik honak, gorakada txiki bat nabaritu dudala, izan ere, nionea etorri nintzenean ez duen lonboar bat bera ere ikusten, baina gaur egun bai herrian ni eskoriatzen bizi naiz, eta iruzpalagu me ikusten ditut herritik zehar lonboarrarekin, beste gazte batzuk ebaita ba, hogei, hogeita mar urte artekoak ebaita ba, ikusi du praktikatzen hasten diela eta zi konsejutxoak eskatzen dizkiate igual eta hortik ba, ikastarok ere bideratzen hasi gara, hasi esan dezakegu nahiko bilakaera ona edo bintzat... Etorkizuna badago bintzat? Ba, etorkizuna badago da, ematen dut, aurre postu egiten gaitu. Eta ikastarokin jarraitzeko, konta egu zupizkat, aber, nola sortu zen kontu hau, ez? Ikastaroen kontu potolo hau. Ba, esan izan zen pixka sorpresa modukoa, porque hasienan proiektu txiki bat egiten bai fakultateko materia baten inguruan, ba, voluntariotan inguruan, eta ikusi genuen, ba, lehen esan duen modu, ez? Ne afizio osasuntxoak sustatu nahi ditu, eta ikusi genuen, ba, gure inguruan igual, ez zeduela, behar beste afizio, eta bar, eta orduan ba, egin genuen listado luze bat, ekintza desberdinekin, eta eman genuen aukera ba, horiek probatu alizateko edo ba, gure fakultateko jendeari. Eta hortik lonboarran erantzuna baita nahiko potentea izan zen, jende asko apuntatu zen, eta ba, beste lagun batzukin batera antolatu gaitu jardunaldi txikiak lonboarran bertan ikasteko, eta laizter ere ba, herriko umeentzako bai, eskoriatzen, Aritzabaletan eta Arrasaten ere saiatuko gara kursiotxoak ematen. Adin guztientzako, ala nola joango da hori? Ba, egia esan ez dugu bereizketarik egiten, izan ere hasi berria da batentzako, umeak normalean erreztasun gehiago izaten dute, baina heldu pare bate baita interesatua ikusi ditut, eta nik ateak iriki dauzet guztientzako, ikasi nahi duen guztiak, etorri da dira, eta kaina emango dugu, zebasek ematen zela. Interesgarria da lehiakortasunaren kontu hori. Yeah. Igual, ez da beste kirol lehiakor horien moduko lonboar da, ez? Zer da zuk esateko daukasun horren inguruan? Ba, esan, gero eta ba, lonboarrak bilakarak ere aurrera egin duen einean, esan ezagut, kompetizio txikiak eta agertu direla. Baina bere esentzian gehien gustatzen zaidan edo lonboarren da, ba, elkarren arteko ikaskuntza horret bidea ematen dula, ez? Nik azkenean, ba, dauketa habilidadea gauza batzutarako dauket errestasun gehiago,
eta beste lagun batek igual eduki dezake beste erreztasun bat. Azkenen da, ba, elkarrekin dakiguna konpartitzen saiatu eta ba, azkenen elkarrekin denak progresatzen eta gehiago ikasten joan. Eta azkenen hori da gehien gustatzen zaitena Lomboaretik eta horrelako mota honetako ekintzetatik. Eta bueno, bai, begira gaur platora ekarri ditugun longboardak, Easyboards markakoak eta bueno, esatekoa da Euskal Herriko marka bat dela, lekitearrak dira beraiek eta bueno, pixkat ziritzi haukazu, ez? Industria lokala bultzatzaren inguruan. Jo, ba, egia esan kriston ilusio egiten ditu horrelako iniziatibak sortzea gurean ere eta ba, egia esan edo barra dizut, oin dela oso oso gutxi ezagutu nituen Easyboardak. Zara gainez jakin dut nire fakultateko batzuk egiten dituztela eta bar, eta bai? Ba, oso oso iniziatiba politeri duzera, gainera beraiekin harremanetan jartzeko aukera izan genuen, eta esan zenikuten ez, ba, gure kursioak aurrera eramateko ere materiala eskainiko zigutela, eta ba, norbaitek baita materiala ba, pixkan merkeago eta ola, lortu nahi izango baluke, ba, beraien nola fabrika edo beraiek egiten dituzten, ba, materiala baita merkexago eskuragarri izango genukela esan digute, beraz, oso oso proposizio polita iruditzen zait, gainez bertako taulak erabiltzeko aukera izan, eta azkenen, ba... Elkartasun bat sortzea, ez? Hori da, dena elkartasun batetik ateratzea, ez? Hori zait politena, azkenen. Ba, bueno, amaitzen joateko, Ibai, gustatuko litzaidake, igual, han kanpoan dauden longboard zalei zerbait esatea, edo, bueno, animo hitz batzuk edo nahi dozuna. Bai, ba, badakizue guztiek, zera, longboardra praktikatzen hasi nahi baduzue, bertan duzu aukera, baina eskoriatzen eta kurtsioak emango ditugu. Gainera oso oso afizio osasuntsua da, asko aportatzen dizu. Kotxea eta beste ibilgailuak baita alde batera usteko aukera ematen du, ni eskoriatzetik gaur bertan patinetan etorri naiz arrasetera ino. Asi que zer esango dizuet. Ba, niretzako da bizi estilo bat, konpartinu duan bizi estilo bat, eta ba, denak animatuta zaudete probatzera, eta hortik kaletik ikusten baina duzu gelditu eta kendu taula. Beno ba, hori izan da dena gaurkoz, eskarrik asko Ibai, urrengo astean ikusiko gara hemen, Bergarako Latox talde elektronikoarekin, eta bueno, badakizue, zuek zuen erara, eta guk gurera, agur!